Bai, Josema, eta azkeneko galdera, eta niretzako, galdera berezia ez. Okelari munduan, Euskal Herrian ezagutzarik badago, edo topikoetan eta topikoetatik bizi gara. Edo atzerrien badago jakintzarik. Eta okelaz, zein produkzio sistema eta gizentzeko eredu desberdinak aztertu gabe posibilea da okelaz mintzatzea eta jakitea. Ekartzen dut, nola gu biok ezagutu ginen asteazun. Hori da. Iragola nire lenguzuaren sozidadean, harakina eta beak zokaldatu zuen gainez. Zer irizpide dakazu ez? Okelare horren beste hitz egiten ari da, horren beste esperto agertzen ari dira, ez? Topaketa zoragarria izan zen hura, gogoratzen nahi ze gastronomia mundu honek ematen dizkizun gauza politenak izaten dira olako topaketak, ez? Ze izan zen erdi sekretuan, han ez zeuden harakinak, kazetarik, etxanik bera bai, albaitaria, albaitarik, ordune jende oso aditua, eta gogoratzen nahi, asko ikasi nola inun gero artikulu bat gordatzen etela, maitasun berezi batekin. Gorbeare bat zegoen, bazarritara, Pirinearen presidente dana. Oso interesgarria izan zen. Eta, galderari dagokionez, ezagutzari dagoen haragiaz Euskal Herria, galdera eharra da, ze, ez dauk ez da erantzun errezarik. Ezagutza, hori, ni ispilu batean begiratzen naiz, ez ni ere, kazetaria izateaz gain, editoria izateaz gain, izan naiz 7 urtez Maskulinari Zenterren irakaslea. Irakaslea, ez? Eta izan naiz Euskal gastronomiaren irakaslea. Jendea, eta ez sukaldatzen zenun ez, nik ez duen sukaldatzen. Ni nintzen, goizeko 8 ikaslei txapa botatzen ziena, klase teoriko bat, ordu eta erdi Euskal gastronomiari buruz hitz egiten. Eta esan dezaket arrotasun pixka batekin, ikaslek ez ziela aspertzen, eta behin baino gehiagotan ikusi dut gero denborarekin ireki dituzten jatetxetan horrela, nire zenbait printzipio praktikatu dituztela. Ez dakit dena niregatik izan zen, edo gero printzipioiek beste toki batzutan entzun dituztelako. Eta nik beti esaten niena. Nik kazetaria naiz, gastronomian aditua, esan dezaket. Precisamente aditua izatea, gastronomia bezain zabaladan mundu batean egiten dit ezaditua izatea sektore guztitan. Zer ni ez naiz aditua ardotan, ez naiz aditua haragian, ez naiz aditua barazkitan, horretarako adituk dare esparru bakoitzeko. Ni naiz aditu global bat, eta horrek eramaten nagoena da, ez nagola espezializatuta, ez esparru batean, ez bestean. Haragiri buruz hitz egin behar balin badet, edo artikulu bat egin behar balin badet garrantzia daukena, beti deituko diot aditua dan pertsona bati. Ez, hori batetik. Adituk badare, gauza bakoitzari buruz hitz egiteko. Nik klasetan, lehenengo klasean talde guztiei esaten nien. Ni saiatu behar naiz, alden modurik egokienen ematen klasea, baina agian egongo zeate hemen batzuk etorriko zatela ardoaren mundutik, edo haragiaren mundutik. Nire klasetan zehar ikusten baldin badezu zerbait desegokia esatetela, edo zerbait aldatu dela, edo zein gauzari aportatu baldin badekizue zerbait, mesedez moztu idazue, komentatu dezagun denon artean, ze solo sé que no sé nada esaldi hura, hori nik aplikatzen dut. Gerozta gehiago jakin, gerozta gutxigo dakitela konturatzen naiz. Haragiarekin antzeko zerbait gertatzen da. Hemen, haragian potentzia bagea. Konsumitzen dugun haragi kantidarea ikaragarria da. Baina ezagutza duke euskaldunak haragiari buruz? Pentsa, sagardotegitan urtarrietik apirila jatendan haragia soilik hori hartuta, seguramente izango da herrialde antzeko askotan urte guztian jaten dana. Eta hor jaten dan haragi parte handi bat kalitate txarreko haragia da. Eta jendea osan ondo jende egon, ze txuleta erratera diguten, ze gustora egon gehan, eta jaten nahi die haragi kalitate txarrekoa, merkea, zenbait tokitan ekartzen dute, precisamente egun horietan haragiri txarrena, ze badakite jendea, 3. tragoan jazala fijatuko ze haragi mota jaten nahi dan, gatz asko botatzen zaio haragiari, ze gatza botatzea, bai, ondo datorkio, baina disimulatzen, jendea nahi baldin bado jakin haragi jaten nahi dan haragia ona dan edo ez dan, kendu dezala goiko eta beko kapaiek gatza dauketenak eta oso egosita darena, eta jan dezala bakarrik bihotza, eta hor konturatuko da, haragi ona dan, zapore dauken, ez dauken zaporerik, edo merezti don, eta gainera ze diferentzia dagoen haragi batetik bestea. Ze ezagutza badago, jende asko dago ezagutza hori daukena, hemen gustu ona dauken jende asko dago, baina gustu txarra dauken jende asko dago ere, eta jaten da kalitate txarreko haragi asko. Orduan,
asko gehiago zentratu beharko gineke kalidadean, jakine zertan abaritzen haragi bat ona dan edo ezan, eta gero esan dezun bigarren galdera, hori ezinbestekoa da, jakitea animal hori nola elikatu dan, nola zaindu dan, oso importantea da gauza horiek kontrolatzea, eta jakitea, eta saiatu bargea olako okelak erosten eta dastatzen, ze beste mundu bat zabaluko da gure begien aurrean, baina ze gertatzena, azken finen hemen importazioko haragia da gehien konsumitzen duguna, momentu konkretu batean haragi asko jaten dugu eta ez diogu begiratzen kalitateari, eta jende gehienak azken finen haragia supermerkatutan eta linealetan erosten du, eta begiratzen diona da prezio hori eta ez kalitateari. Orduan, konsumo ikaragarria daukegu, baina nik uste berez izango balitz galdera hau erantzun barrezu bai ala ez, nik esango nuke ez dagoela, behar bezalako ezagutzarik. Ez dago ezagutzarik, ez jakintasun handia dago, eta konsumidoreak oraindik asko ikasi behar du haragiari buruz, ze bestela hemendik urte batzutara ez dugu kalitatezko eta bertako haragirik edukiko. Eta hori da arrisku bat, geroz eta bisiblegoa dela, eta geroz eta gehiago pentsatzen dut hurbiltzen gela horako gorara. Galdera egin dizuzenik urtea pasade ditut, produzio sistema horiek eta gizentzeko eredu desberdinak kanalean desberdintzen, ez da. Beti harritu egin, edozen konkursotan edo etortzen direnean esperto horiek ez dutenean aipatu ere egiten, ez, produzio sistemarik okeletaz ari direnean, ez, orduan, beti izan da niretzako horretik galdera hori egin behar nizun, ez. Produzio sistema ez da bakarrik importantea haragiaren kalitatean eta zaporean, baizik eta gure inguruaren mantentzean. Intensiboa praktikatzen baldin badugu, jungo geha galtzen, zelaiak, jungo geha galtzen inguruan sortzen dien lan guztiak eta bakarrik egelituko da industria eta kalitate txarreko haragia. Eta hori oso importantea da, ez bakarrik kalitaterako, baizik eta gure etorkizunerako. Beretan eskarrik asko, Josema, plazer bat izan da elkarrizketa egitea. Plazerra nirea. Gazteizen, eta mila esker. Zuri, eneko.